Gorlizko itsasargia Villao lurmuturraren puntu altuenean aurkitzen da, naturan murgilduta. Itsas mailatik 175 metro ingurura dago. 1990. urtean eraiki zen eta ezin daiteke itsasargi ohiko bat bezala kontsideratu. Gorputza itsatsita dauden 21 metroko altueradun bi dorrez osatuta dago, linternarekin batera. Itsasargi tradizionalen estetikagaz ez du zerikusirik, itsasargi abanguardista baita. Oro har, itsasargiek atseden hartzen duten lurmuturraren izena jasotzen dute. Baina Galizian Villano izeneko beste itsasargi bat dago, lehenago eraiki zena. Hori dela eta, itsasargi honek Gorlizko udalerriaren izena jasotzen du.